Bueno, ze ondo ze gustu hain beteta ikustea, aretoa, espero ziteken, Bernardo hemen izan da, baino guraldiak aurpegi txarra jarri du eta lata guztiz ere hemen zaudete aretoa betez. Arratsalde on guztioi, ongi etorri, hitzak denboran, palabra esen el tiempo zikloari hasera ematen dion hitzaldi honetara. Zikloaren izenburua Machadok poesiarako eskaini zuen definizioan oinarritzen da, funtsezko hitza denbora deitu zuen Machadok poesia, palabra esencial en el tiempo, eta seguraski ba hori dira klasikoak, ez da? Denboran geratzen diren hitzak beti hor, eskuragarri. Ziklo hau, beraz, urte hurren ezberdinak aitzaki hartuta, bost klasikoen gana hurbiltzen da. Txirrita, Baroja, Blas de Otero, Lorca eta Unamuno. Ez da gutxi, eta gainera hurbiltze hau ba sortzaile eta aditu handien eskutik egiten du. Txirritaren heriotzaren 60 urte betetzen dira urten, por cierto, atzo irakurri nuen Salvadorren heriotzatik 40 urte borobil betetzen ziala atzo bertan, 20. mendeko beste bertsolari erraldoia. Esan bezala, 80 barkatu. Bai. Esan bezala, 60 urte Txirrita hiltzenetik, 1900 da. Tarfei, jarraitu egingo dut, zeren ja, data dantza daukat bai. Txirrita bai, 1900 da, 36 nintzen, 60 urte dira beraz. Laro gehi, letrasekoa naiz, barkatu, emozioa da, mendagoen beroa, atxagalboan, eta etzaizkit kontuak ateratzen, barkatu, hori da. Idatzia daukat hemen 60 eta nite mati ba 60, 80 hori da. Orduan, bueno, Txirrita hitzela 80 urte, haren bertso zorrotz eta umoretsuak ez zuten bakarrik bere garaia alaitu, kultura oso bati ahotsa eman zioten ere, eta ahots hori bat denboran geratu da, dudari gabe. Bernardo Atxagari buruz ba, gauza bera esan daiteke. Bere literaturak mundu bati errepresentazio literarioa eman dio, eta zalantzarik gabe bere obra, martxan dagoen obra, ba denboran geratuko da ere, denok dakigu. Bere liburuen artean noski, ba, Bianai, Obabakoak, Izona bere bakardadean, Soinu jolearen semea, Zazpetxe Frantzian, Nebadako egunak, novela, ipuña, poesia, saiakera, aurreta gazte literatura, ez dago apenas Atxagak, ba, maixuki landu ez duen generorik. Sari eta horren artean, Euskadi Saria, Espainiako Narratiba Sari Nazionala, Jakiundeko Kidea, Euskaltzaina, eta abar. Biziki eskertu nahi diot hitzalde honen gonbitea onartu izana, irakurri duzu seguru Atxaga Txirritaren inguruan antzeslan bat idazten dagoela Donostia 2006 kultur hiriburutzak enkargatuta, 1982an Xabier Letek Txirrita, Gabon Txirrita antzeskizuna idatzi zuen, eta lan hori nolabaiteko abia puntu gisa ari da Atxaga bere sorkuntza prestatzen. Laster estreinatuko da. Abenduan. Eta antxe izango gara, noski. Baina asko desbideratu naiz, Guztiz murgilduta dago beraz Atxaga Txirritaren hitzan eta denboran, eta ez zait okurritzen gidari oberik. Duela gutxi Atxaga Barojaren inguruan aritu zen Aldundiak idazle donostiarrari dedikatutako jardunaldi batzuetan, eta bertan ere ba, aurkezle izateko privilegioa izan nuen, eta zera esan nuen orduan, sortzaile handiak, aditu eta kritikoen aurretik direla, beste sortzaileen inguruan ekarpen sakon eta argitxoenak egiten dituztenak. Eta horren eredu garbia izan zen Atxagak Barojaren inguruan esandakoa duela egun gutxi. Ziur naiz, beraz, gaur ere gauza bera gertatuko dela hemen, eta Bernardo, ba, zurea da hitza eta denbora. Eskerrik asko. Hola, ondo entzute jazu? Ba, bueno, arratsaldean orduan berriro eta berriro ere eskerrik asko. Ta. Gaur Txirrita dugu gai
nagusi edo izen nagusi. Ba, elburua nola nahiren erea gaur ez da hainbeste berari buruz hitz egitea, bai bada berari buruz hitz egitea, baina arrazoi esango nuke nerezako beharrezko den gauza bati buruzko arrazoigatik. Eta da, iragana eta txerrita iraganeko persona izan zan, iarreko persolari ja, iragana barrutik ikusteko. Esan nahi dut, eta hau sarrera besteik ez da, guk iragana normalean gure orainetik begiratzen diogu, eta askotan iragan horretan ikusten dugu ikusi nahi duguna edo ezinbestean iruitze zaiguna, aldez aurretik daukagun ideia bera azaltze zaigu iraganari begiratzen diogunean. Eta txirritaren gaia proposatu ziatenean, pentsatu nuen aukera ezin paregabia zala, ba, errepikatuz, barrutikan begiratzeko nolakoa izan zen haien iragan hori. Eta txirrita bereziki egokila da hori egiteko. Alde batetik, beak hitz egin zulako, eta asko hitz egin zun. Eta beak hitz egindako asko jasota daolako. Eta gaina jasota o bitako bat, batzutan jendearen memoriak jaso du, baina beste askotan jaso zuen bere ilobak, 16 urtez, okerrezpanago, bere ilobak, Jose Ramon Erauzkin izenekoa, okerrezpanago, ba, beak jaso zitun txirritak esandako kontuak eta bersoak eta iritziak eta bar. Eta hor ez dago, esan dizuke, oso bide laburra da, hor esango nuke, ez dut esango, ez da honik interpretaziorik, ez da honik gezurri, baina txikila egotegotan. Hor oso modu, esango nuke, osoan jasotzen dugu txirritaren hainbat kontu. Gero baita ere esan behar dago, eta honekin bukatuko dut. Nire itzaurre hau, gero esan barra dago Zabala, Antonio Zabala etorri zala urrena, eta Antonio Zabala jaso zitula ba, Erauzkinek bildutakoak eta txirritak beak esandakoak eta jendearen buruetan zeudenak. Beraz iruditze zait, berriro esan da. Iragana, ondo. Baina iraganari behiratu dezilegun barru hortatik. Behiratu dezilegun ze esan zun, eta ze bizimodu izan zuen txirritak, eta aian orduan ondo ulertuko dugu, eta bere garrantzia izango dugu. Itzaurriak normalean luzatu egiten dira, eta nerea gaurko aurre bai. Esan nahi dut guk iragana behar dugula erabiltzeko baita ere. Behar dugu iragana jateko, zunzitzeko, sagar bat jaten da bezala jaten dugu guk iragana. Eta sagar horren elikagaia gure gorputzean sartu eta aurrera egiten dugu eta bizigea horrekin. Bueno, ondo egin behar da. Sagar hori ondo hartu behar da. Sagar horri, ezin dugu sagar horrekin gu nahi dugun erabilera egin. Bueno, eta sarrera honen ondoren txirritari ekin behar diot. Garaia txirritaren garaia, hemengo 60 urtiak edo 80 urtiak gora bera, ba, esango genuke, 19. mendearen bukaera hori, azken eren hori hor bizi, eta 20. mendearen lehen erena hartzen dula, ez? Egutegian. Dakizuen bezala, 1926an hil zen. Beraz, hartu zuen, esan nuke, bi mende horien bizkarra, eta hortxe edatu zen, eta mundu hori ezagutu zuen. Beakin batera, noski, beste ezagutzen ditugun beste bersolari batzuk, ba, Pellorrota bat, naiz eta Pellorrota zaharragoa zen, eta gero, ba, bere bukaeran, ba,
baita ere ba, bildu zan edo bat egin zan, ba, geokuk ezautu ditugun bersolariekin, Uztapiderekin, edo Basarrirekin, edo aipatu duzun Salvador horrekin. Bueno, ba, nolakoak ziran garaioiek. Hoi da, ni nire buruari egin dioten galdera, eta galdera egin diot Txirritari, galdera egin diot Beak esandakoari, ni neonek halako teoria bat egin beharrean. Bor, ordun, ikus dezagun, nolakoak ziran garaioiek, poliki, poliki. Txirritaren anaia hiltzan, 1887. urtean. Eta nola hiltzan eta ze gertatu zen heriotz horren inguruan, 24 urte zitun, hemen adierazten da. Esaten du, bularretik, eta beti pensatu behar duzue, erauskin iloba aidala izketan, da, aitutakoa eta familiz jakinduna kontatzen. Bularretik gaixotu zen. Hasi zen medikuetara joaten, lehen bizi herrikoetara eta gero kanpokoetara, eta haien esanak egin, baina dana alperrik. Gero eta gaizkiago nabaitze zuen bere burua. Orduan, astillaren gana joan zen. Astillak onela esan zion. Bateon batek inbidiz egindako begizkoa edo erregua dezu. Eta zer egin behar dut? Nor izan dan jakiteko, hartzazu oilar bat, kendu jozu bilotza bizirik daola, sartu izkiotzu bilotzean horratzasko gurutzearen moduan, eta ipini izazu eltzean egosten. Eta erregua edo begizkoa izan baldin bada, ure egin dizuna etorriko da bilotza egosi baino lehen, eta onela galdetuko du, zer daukazu hor eosten? Bai egin ere, hartu zuan oilarrak, enduzu joan bilotza bizirik zeola, josi zuan horratzez eta sartu zuan tupilan eltzian. Tupila jarri du laratzetik zintzilik, egin dio azpitizua, eta eseri da bera bazterrean, brusaren poltsikuan bikainoiko pistola zuala, inor etortzen bazan eta tupilan zer zegoan galdetzen bazuan, ari kargua zorrotz hartzeko. Honela zegoela, hor nun etortzen zaion adiskidatasun handiko eta mesede asko indako amonaxar bat, hasi izan amonaxar hori izketan eta bitartian Miguel Jose Isilik tupilan zian eosten zen zer zegoan noiz galdetuko zion zai, baina ez zion galdetu. Bueno, orduan, barrutik begiratzen hasten gara. Ez dut oso ondo esan itzaurrian, ez? Baina, espero dut, hobetzen jutia, ez? Itz egiten hain izan bezala. Orduan, jarri gara Txirritaren begiratetik begira, eta Txirritaren begiak dira baitere bere iloba Jose Ramon Euskiren begiak, eta aurrena aurkitzen dugu gizarte bat nun, magia beltza esate zaion horren moduak dauden. Eta aurreneko kezka, holako zerbait irakurtzean, ba, bakarra ote, alegia berean nahi horrek, bere etxipenian eta bere amorazioan horrek nahi izan otezun astillagana jo eta beak izan otezun erreakzioa, hala gizartekoa izan zen. Hau irakurri orduko, pensatu nun liburu gara ekartzea, baina buruz esan da nahikoa izango da. Guatu nizan, gure herrikoa baitzan, ba, Pellorotaren inguruko kontu bat askotan entzuten nula nik herrian eta baita etxian ere, eta baita Pellorotaren familikoi ere, alegia, Pellorota zanak, zenbat aldiz ezotezun esan, sorginak ez diala, baina galantak badituk. Eta hoi esatezula ze egun batian, Andre Jakina, korrekziori gabeko gara hartan esaten da, atxo batek behalditako maldizioak botazizkiola, eta gau hartan bertan nola etzekila, azaldu zala horia ibaiaren erz batian ura belaunetaraino zuela. Eta perantzako etzan zalantzarik, ara eramantzuna izan zala, atxo delako ura, sorgin ura. Beraz,
pelorotak ere gizarte hartan pensamentu bera edo arrazoipide berbera zuan. Baina, bueno, pensatu nun, segi dezagun, txirritari galdezka, segi dezagun, ze gustatzen esatia txirritari galdezka, baina esan egiten dut. Begiretu dezagun txerritaren begietatik, asko ze hobeto horrela. Eta ordun hor nun alako batian, baitere erauzkinek kontatuta, entzuten dugun, o jakiten dugun, baita bazala antzeko erremedio bat, esan nahi dut hildo edo esan nahi dut universo bereko modu bat sugearen ozkada gertatze zanean. Eta esaten du, horrelako gauzetan, holako sendaketa eta holako holako zetan guri osaba zan txirritak ere bazuen bere sinismena edo artia. Esate zuen bere aitari ikasia zuela eta subiak kozkatakoa sendatzeko erremedioa zala eta esate zion subearen errezoa. Ez dakit seguru, kontatzeko erauzkinek, dana nola egite zuen, baina dakitena da, aita gure edo kredo asko rezatzen zituela eta atzekoz aurrera kontatu. Esate baterako 40 esan behar bazituen lehendabizi 40 garrena, urrena, 39 garrena, gero 38 eta azeneako lehendabizikoa kontatuaz. Eta 7tik 7ra sinatu edo aitaren egin. Beste horrelako moduko gauza batzuek ere bazituen, maiz ta nik orain goguan naiz eta nik orain goguan ez eduki. Inoizka etorri izan du zitzaizkian sugeak kozkatakoak, eta gogoratzen naiz nola aritzezan lehen esantedan errezo hori egiten. Jakina, gero, zabalak, esate jo honi, oida, bea, beste universo batetik, ja, ez da itxirritaren alboti baizik eta beste urrutitik begiratzen dugu, guk begiratzen dugun bezala, eta guk kontuoik entzuten dugun bezala, urrutitik, alako distantzia batekin. Ba, etortzen da zabala eta esaten du galdetu nion, medikuari eta santzidan hemen horietan, Euskal Herri honetan, ez dara inor zuge kozka batekin hil. Beraz, noski errezuak beti egitezun bere eragin ona, ez? Baina, beste eta ez zaituzte nekatu nahi, baina, oia, nik auki irakurritakoan, zeka, irakurketa unik lehen hori eginean eukan, eta egia esan, abiatu nintzen bere anaiaren eriotz horren inguruko kontuatikan, goguan eukalako aspaldianik. Baina, oain kontua zan, eta nire naia zan, jakitian, oaino zegoen hori edatua, oaino zen, hori, segituen esango dut, leku batzuetako pensamoldea edo sentitzeko modua. Eta, hor nun, berriro ere, begi hoietatik begiratuz, txirritak aipatzen digun badirela gaizkinak. Eta zein dira gaizkinak? Eta erauzkin kontatzen hasten da, agian nahikoa litzateke kontatzea hasiera. Eta esaten du, guzilak dakigu, izaten direla emakume zahar batzuek, auzoetako gezurrak bildu eta beste aldera eraman, hangoak onera ekarri eta familia askoren artean okasilua eta salsa jarri, nobilo asko azarretu erazi, ezkontzak galdu eta behar bada, eriotzak egin arazi ere bai, eta batez ere gauez berandu bide gurutzetara eta sasi bazterretara atera eta jendea ikaratzen ibiltzen diranak. Edozein gauza txar egiteko beti pres daudenak, baina on egiteko bainere denbora edo astirik ez dutenak. Hauei sorginak esaten zaiote eta beste horrelako lanetan ibiltzen diren gizonei berriz intxisuak. Ondo irakurri ezkeo, hemen lerro badago nabarmena. Esan dizut, ikusten dugun bezala eta gorko gazteak eta ezain gazteak ere onartzeko ez dan modu batien hitz egiten du, emakume zaharrak eta bar. Baina hori badakigu, hori orokorra da, gare hartan hemen eta nun nahi alaxe hitz egingo zan emakume buruz. Baita ere esango zan, jakina ba, emakume batzuk, ba, masiaketan ibiltzen zirela, kontu batzuk hemendik ara eramanez, baina lerro bat ez da hain arrunta, eta aitu duzue, eta berriro esango izuet. Behar bada, eriotzak egin arazire bai. Hor, esan nahi dut,
mundu edo universo horretan, zer izan daiteken benetakoa eta zer gezurretakoa. Zer, zein izan daiteken gertaeren arrazoia eta zein ez. Gizarte ilustratu batean, ilustratu dut esan nahi beste munduka zer, esan nahi dut bagarrik eskolatu batean, esan nahi dut Hernaniko baserri hortatik edo Altzako baserritatekan 15 kilometroa hemen, hemen zegoen gizarte eskolatua, hemen, eta ze esanik ez, ba Frantzian muga zeharkatu eta ba, gizarte eskolatu batean, orduan, errealitateari begira da, beti da, logika baten arabera, eta logika horrek beti dauka ba, arrazoia eta zioa, arrazoia eta kausa, jo, barkatu, arrazoia eta ondorioa, zioa eta ondorioa, eta hor dago pensamolde bat, ba, gu gaur egun oso errez ezagutzen duguna, ze guk normalean hoixe bera erabiltzen duguna. Magia eta antzeko ezaupidiak eta esplikatzeko moduak dauden unibersoan arrazoiak eta loturak gertaeraren eta arrazoiaren artean ez dira, ezin dira sumatu ere egin. Ze harreman dago ba, 40 kredo errezatu eta sugiaren kozkada sendatu. Ez da inolako arrazoik beste uniberso horretan, ez sineste zina da, baina magian olako harreman ez arrazionalak dira eguneroko esango nuke arrazoipidia, ez? Eta ze harreman dago ba hori ba sorginak eta heriotzak eta andre batek eta bat ere ez. Gio esaten du baiteret ez eta aipatu gaizkinak ere badaudela. Eta beti arrazoiak emateko orduan mundu honetan, uniberso iletratu honetan, beti arrazoiak asko nahazten dira, ze esateu gaizkinak oso txikiak direla, eta gaiztakeri asko egiten dituzte, eta batzutan, ba, esate baterako, zubi bat egiteko gauza direla, orduan ari da deaburu ez, ari da ez, eta politena da esaten duenean, batea bruiek, hemen txel, uze xamarra da, ez izu dirakureko, batea bru oiek, ba, Frantz, oso txikik dira, eta orduan Frantzia junda milaka eos ditzakezu oso prezio jo. Onia. Orduan, aurreneko txiritaren begietatik begiratu, eta ikusten dugun aurreneko gozada, gizarte, eta ez pensatu hain ezenikan, gaizki esaka edo, ez da, esatia datu bat ematia bestik ez da, da eskolatu gabeko gizarte bat, gizarte iletratu bat, ikasi ez duna, eta beraz munduari buruzko ikuspegi orokorra ba oso nahasia da, eta tartian ikusi dan bezala, magikoak edo diran osagaiak ditu. Bakizue, txirritak ezakirin, ez irakurtzen eta ez idazten. Beraz, mundu horren barrukoa zen. Eta bain esango dut. Eta bersolaritza, bueno, bersolaritza hor sortu da. Gizarte mota horretan sortu da. Arrazoia erraza da eta logikoa da, magiari gabe aipatu aiteke, espaldi badago idatzirik, espaldi badago letrarik, espadago eskolarik, transmisio guztia, bai gertaerena, bai antzinatik entzundago kontuena, bai azalpenak, bai dena egiten da ahoz. Eta orduan ahoz, eta ahoz egiten da, eta horrekin batera, tresna izugarri bat jartzen da lanean, eta hori da memoria. Garaioien dana ez esatearen, eta pensadezak ez izango, ez izan kezkaik, txirrita zaliak. Ez da bakarrik, alako ondori jo pixkat gaurko uneti behar eta irutze zaizkigu aurrenak, edo pixkat, ba, aur kontu, ume kontu balia bezala, ume azalpenak balia bezala, ez da bakarrik hori, da baita ere, ba, behira, gizarte hartan,
ba ozkoa zenez esango genuke, ba kultura guztia edo adiazteko komunikazio espresa bide, espresa molde guztia denak ahozko zenez, ordun beraz, tresna izan martzun memoria. Gu gaur egun, danan memoria bildu, eta seguru nago, ez genukeela, hango orduko gara hortako gizon o persona edo makumek bakar baten memoriarik. Zer karritzen du, berriro, liburua hartu eta errepasatzen dugunean. Ba, zenbat berso, txirritarenak gogoratzen dian. Zenbat berso. Eta batzuk, bigarren partian, liburuan, liburu handi hontan, bilduma hontan, bigarrengo partian datozenak, berso paperak dira, idazita egon dira, imprimatuta egon dira, baina horreneko 100, 200, 300 hoik ez dira inun idatzita egon, eta hoiek jaso ditu persona jakin batek, bueno, barkatu, gizki esan dut, persona askok jaso dute entzun orduko. Batzutan, bi aldiz kantatu aziz txirritari, baina bi aldiz, ez gehiago. Eta hartu ditu buruz, beraz, alderatzen baldin baditugu gaurko gizartea eta lengua, ba egia da alde batetikan begiratuko geniokela gizarte horri gainetik, eta esango nukela gu beste arrazoi pide badugu, eta errealitatearekin eta egiarekin asko zelotuago dago, eta hori da gero zientziak erabili duena gainera. Alde batetik esango nukela, baina beste aldetikan, zingain gainetik jarri, ze haien memori gaitasuna izugarria zen, eta beharrezkoa. Hori esan behar dizuet, ez da noski hemen bakarrik gertatu, leku askotan gertatu da, eta ni badakit, esate baterako, ba 16. 17. mendean, ba teatroak egite zirenean plazatan eta egote ziren, ba bueno, uste du Kastilan daitze ziren los memorillas, eta hemen egote ziren gizon jakin batzuk, ba obra bat, teatro obra bat entzun orduko bururatu, eta joan korrika, eta norbaiti esan kopiatu zezan paperean. Eta hemen ere, ba, denak daukate memori zuharria, denak. Erauzkinek beak, iloba horrek beak, idazkariak beak, lerro bat entzun orduko, badaki bersori be osabaren azan, noetzen, beti esaten du. Kantatu nion, asin nizan da esan zuen, bai, oi, denago batzen ditu, eta batzutan, esaten du Zabalak, batzutan nigasi eta beak ematen dio segida. Eta baitare dio, ba, tartian, ba, jende guztiazun oso memori izugarria, ja, baina tartian baziela, ba, hortan, oida, memoria zartzen, buru zartzen, izugarriak ziren, eta aipatzen da gizon bat, zoritxarrez, hori du ahozkoak askotan ez dira gordetzen izenak, ba, ez du esaten izenik, baina esaten du pasala gizon bat, ba, gauza zana, sai oso bateko bersuak, handikan, oita lordura, danak banan-bana errepikatzeko. Nik ezagutu ez persona bat, zueke bai bat, agian, asterzu inguru gaudi mazeate, hori egitezun Mikel Alizegik. Mikel Alizegik pilorotaren alabak, entzun zizurkilen igande batean bersuak, eta astelenian asterzuko tabernan kantatze zitun banan-bana. Esaten zaituen, asterzun bizin izanean, esaten zuten mediku frantsesak, etorri ziala, Mikelaren memoria neurtzera. Bueno, ordun horkoa da. Oain, sortuko naiz, gaurko itzaldin, gauz asko nik ez tekizkit oso seguru, eh? Zan izu, askotan dira nire iruipenak, batzutan oinarri jagin, da beste duten ezain beste, ezko oinarri jagin, baina iruipena, oain esan izuet beste zera bat. Baina, pensatu aldezue, oain bat ematek esako hit, bai, ze persoari gutxi dago narrantzaleen artean, ez? Ni goatzen hola ospeduni behintzatez. Ba, oso gutxi, ez, arrantzale artean. Eta garai hortan, takit, Otxandion da bazan bersolarik, eta, bueno, Araban, eta Nafarruan, oso berandu artean ikustet, etzala bersolarik. Bueno, laburrago egingo dut. Aitu naiz, ikusten da, normalean esaten da, alako bersolaria, alako tokikoa. Eta haitu nahiz egiten alako
lurralde bat. Eta oso ondorio berezi batekin, eta da, ba, mundu hau, aipatzen izan mundu hau, nun muitzen baitan bersolari, ja? Hau, Gipuzkoako zati batian gertatzen da. 500 kilometro karratu, begiratu nun, Gipuzkoak ia 2000 kilometro karratu omen ditu, eta 500 metro karratuan gertatze ote da mundu hau, bere lurraldea, bersolaritzaren lurraldea, gara hortan, abia puntuan. Mandezagun Zarauztikan, Beasainaino, eta Beasaindik, Oiartzunaino, hor, bueno, ez dakit, ondo itxetan karratua, baino hor nun baitez, hor daude leku Oiartzu bezalako toki jakinak, hor daude Asteazu Aia bezalako toki jakinak, Zizurkil, bueno, eta mapa hori egingo bagenu, eta gero hartuko bagenu, alako Gipuzkoako edaleku jantoki eta hoien beste mapa bat, agian bata bestearen gainean jarri, eta bat egingo lueke. Hori berezila da, esan behar dizuet, ez da bandikan argitaratu eta ezin dut osorik aipatu, baina esate baterako olako lan bat egin dut arkitekto batzu frontoiekin. Nun dauden frontoiak areaino iritsi da Euskal Eraginan hola baitez. Naiz eta frontoia egon Palentzian. Ez? Eta orduan hori egin dute alako frontoian lurralde bat. Bueno, hemen ingo genuke edatoki eta jaintoki eta hoien lurraldea. Eta zergatik hori, bueno, netzako oso garbi da. Eta da, bersolariak eta beste zein nahi fenomeno, izango badira, existentzi bat izango badute, nahi eta ez gizarte bat behar dute. Esan nahi dut, entzune jo ni behin Lopategiri, bere herriñan, Bizkaiako, zait, zerritako, za, markinen gundukoa. Musikan, ba entzun lehonik, orduan bai, gure herrian da, baziran leno, erdi bersotan hitz egite zutenak, esate genien testulariak, eta hori zian, erantzuna bersoz emate zuteno. Baina, bersolari, bersolarik, baina, hemen bai, alegia, behar du, eozein fenomenok, kulturakoak, ahozko, bersolaritza kasunetan, behar du gizarte bat. Behar du gizarte bat. Eta nahi baduzu modu zakarragoan esatea, behar da ogibide bat. Behar da diru bat. Hori da, jendeak kanta dezake taberna bere kasa lagun artean, bai. Eta hori ala gertatuko zan. Eta segurasko gertatu zan Euskaduna zein toki guztietan. Ze euskarak bakizuet, dauka beti bukaerak berdinak, hizkuntza da nahiko erresa, puntuak eta egiteko eta horrela. Baina egingo zan, baina ez zun hartuko indarrik, ez zan zabalduko, ez zun alako, esango nuke, aspaldeko hitz bat erabiliz, ez luke inolako dinamikarik hartuko. Baina hor, lurralde sagardotegien eta edaleku eta jantokien lurralde horretan, hor bapatean bildu egiten dira bersolariak, eta bersolariak biltzen diren tokitara jendea saltzen da, eta gero ordaindu egiten diete kantatzeko alako bentan, edo alako sagardotegian, edo esateie ba, janaren otorduaren truke kantatzeko, hor sortzen da, eta genola esan, dinamika bat, giro bat, eta hor duen bersolaritzak hartzen du, geota gehiago, alako izaera, benetako izaera, bat, ez da galtzen, ez da banatzen, ez da gauza persona jakin batzuena han eta hemen. Ez da gaito honekin konforme gozate, baina nik uste hau ala dala. Hemen gero, Tokioitan hemen jarri dut, densitatea handiko tokia da, jende asko bizi da, eta uste dut, ezin izan dut begiratu, baina ez eta aurkitu, bat zenbat, ze densitate zaukaten sagardotegiak, baina izan bat zuen, izugarri, ja. Eta ni badakit, esate baterako, gure herrian, gari hontan, 8 sagardotegi zeudela. Horretik esaten dut, oso fenomeno zehazki, geografikoki zehaztua da. Eta galdera ite izudetu, baina ez pensa, peskanek neuro bai laguntzeko ere, bada marinelik edo arantzareik, guatzen zaizuet, nintzen guatzen. Eta ez da, naiz eta seguru arrantzale bat izango zen, izan arren gai kantatzeko. Baina ez zun gizarte mailan horrek inolako erantzik hartuko. Eta antxek alduko ziren bersoiek, eta portaeraiek, eta bar.
Horrek, alde batea, esango zuzek, abantaila mate jola Gipuzkoari, bueno, dana mundu honetan da abantaila eta desabantaila, ez da goza. Eta orduan, ze gertatzea, hemen, nik ezagutu nun Antonio Cid, izan, zen, hemen balada zaharren bila ebilitakoak Gipuzkoan, hori da, bersolaritza indartu baino lehenagoko baladak eta bila ebilitakoak, hemen ez da arrastoik edo oso gutxi aurkitu. Aurkitu dituzte aldiz, Bizkaian. Aurkitu dituzte kostaldean, aurkitu dituzte iparraldean. Hori da, fenomeno oso ezaguna. Erromantze berriak, erromantze zaharra, esaten da arderaz. Eh? Zapuzten du eta isiltzen du. Hemen, bersolaritza, pentsatu behar duzu bain, kantak bezala, alako moda bat, eta alako indar bat, eta jende guztiak zer nahizun, da nahizun bersolaria entzun, eta batez ere nahizun opelorota edo txirrita entzun. Orduan, litekena Bizkaian bezala hemen egotea balada zaharrak, hamalaugarren mendekoak edo, baina haik galdu egin dira. Ez da egit, Marisol Bastide bendago, Mikel Abaren, alarguna, hemen abeslariak eta da, atera egiten ez pixka doa, hemen abeslariak eta asizienian, eta euskal tradizioaren bila eta kantak asizienian, ba, egiten, ba, aspaldikoak eta euskarreko tradiziokoak, ba, jaunkuntiak errazu bizitroin dorati, eta bar, hori da, jo behar izan zuten, ba, iparraldera, edo Nafarroko ez dakizea, aranetara, eta bar, baino hemen, behoti barko guduarena hoi alde bat eutzita, gainerako guztiek, etzian, gogoratu, naiz eta, pensa, tartian egon iztueta bat, eta iztuetak idatzita duki olako kanta eta dantza asko. Baina ez ahozkoaren bidez, baizik eta liburu baten bidez. Bai, bueno, segitzen barko ez, bestela hemen bilarretek adituko gara. Bueno, orduan, oain artekoaz, gizarte horri buruz, esango dut, gizarte iletratu bat, gurea, gure atxonen, eta monen, atxona monena, edo gurasoena, eta bersolaritza sortu zen girua, ahozkoa nagusi, sineskeriak nahastuta, gai esango nuke, eta beti hori goguen hartu behar da, gai esango nuke metafizikoi buruz, esan nahi dut munduaren iruipena hor irrazionala, baino ez gai fizikoi buruz. Esan nahi dut, txirritak eukiz ezakela, ez dakize iritzi jasugiaren kozka sendatzeko, baina gero argin bezala lan egitu zunean, seguru oso ondo eta oso modu pragmatikoan egite zuela, ez orduan hor bi planu daude. Baina gai esango nuke metafizikoi buruz, ba, irrazionala. Bueno, horraino, oain beste berriro ere bere begietatik ikusi nahi dut, eta orduan beste zerbait irakurriko izan. Eta horrena irakurriko dut, eta gero egingo dut komentario. Hori da, betiko nere galdera, nere kezka, da nolakoa zan gizarte gura benetan. Bueno. Bizkatrak etxe ibili barra dukaz, betarrokoak gora, betarrokoa bera. Eta entzuna. Ba, animaliak. Irakurketan, hau ere, esan guretsu ba iruditu zait. Galdera da, ze harreman zuten ordukoek animaliakin? Pentsa zazue, bide batez, ze harreman daukagu guk animaliekin? Ze esanik ez, ze harreman daukate gaurko gaztiak animaliekin? Muxuka ibiltzen dira, ez? Ibiltzen gara, txakurrekin, ez? Batian, bidian zijoala, bi gizon ikusi zituen txirritak, harrikozkor bana eskuan hartu eta txilar mordo bati erne-erne begira zeudela, txilar mordo bati. Zer egite zute hemen? Haietako batek erantzun zion, txepetxa sartu zaigu hemen, eta ura harrapatu nahian gaude. Eta bestiak, mereziluke ba, berzu botatzea, txirrita, botako dut bai, eta onera xe bota zuen, eta buruz esaten du,
erauskinak. Orain esango ditut ni kontu berriak, ametitutzen banau altzako herriak. Hemen ikusten ditut bi gizon larriak, txepetx baten guardilan harturik harriak, txilar mordo batera begira jarriak. Danoski, zuko guen hartzen mazue, beste berrosali batek, Pedro Mario Otaño, esan zuna, hori da, txilarra da, la Euskal Herrian den txuriri txikina. Orduan, irudia, arraroa da, ez? Irudia da, bigizon, harri batekin, ez zerrez, eskontan, irukabitxeko liatek, eh? Irutxe, pe, txorduan esan edut, alako txori txiki bati, ba, harrika egina, jantzergatik eta txilar artian daudela. Hori buruz ez dakit, enago seguru, eta horrena pensatu nun, beste gabe zala animalitekako tratu ankerraren beste proba bat. Zakurrak ero alxe tratatzen zituzten, guandik guain ere ikusten dia txakurrak katian, eta txakurrak kanpotik etortzen baldimada inor, eta ikusten baldimada txakurrak katian, oso harrituta gelditzen dira ze, normalean leku ez da txakurrik lotzen katian, da kate txikiak ingutxio. Baina hemen kasu honetan horroi pentsatu nun eta hori da egila, baina go pentsatu nun, ba nik ez dakit begiratu beharko nuke noiz jotzen dan txilarra, ez dakit zuek hemen zaudeten on artean badagon txilarra noiz jotzen da negualdea. Ze negualdea jotzen baldin bada, hemen dago beste antzinako tradizio bat eta da mundu guztian urtebukaeran hau luze di joate ez dut asko esango, mundu guztian urtebukaeran txepetxa hiltzen da. Eta txantxangorria uzten da kaiolatik libre, obotatzen da egaldatzera. Horretik handago kanta hori, umiak ere kantatzen duena, txantxangorria txantxate, berigarro alkate, xoxo dara meriante, txepetxa preso sartu dute. Hori da aspaldiko ohitura bat, txepetxa da urte zarraren simboloa, txantxangorria da urte berriaren simboloa. Eta urtero txantxangorriak txepetxa hiltzen du urte berriak urte zarra hiltzen du bezala. Horretik aduka papar gorria. Txepetxaren oduarekin. Hori, ez da bakarik hemen, ba, Grezian ere, Grezia zaharrean egitezan, eta ba. Eta aurrena pentsatu nun, arira berriro etorri, aurrena pentsatu nun, hori, izango zala, ba, animaliekiko tratu hori, gaur egun ematen ez dana, tratu anker hori otezan. Gero berriz, burutazioa alde horretatik juntza, eta esan edet, bagian, ez dala hori, baizik eta dala, antzinako ohitura baten, oihartzun baten, fenomeno bat, ez? Nola nahi de, nik nahi nun batez ere, nire oaingo urrengo ezaugarri bat azaltzeko, nahi nun animaliekiko tratu txarrori azaldu. Hemen, horreti da traketxe, ez berriro altxe hor ditut. Hau da Erlea izeneko aldizkari bat, Euskal Zendiakin batera ateratzen dut, eta nahi maztearekin batera. Eta orduan, baita ere ba, gai bera hartuz, nolako otezan lehengo Hernani eta Florentino Goikotxea daloko akotezirean, da hor begiran ebilera, Lorenzo Zulaika izeneko bersolari baten berso aurkitu nuen. Eta irakurri guztieta askar-askar, eta gaia lehengoa da, kasu honetan da, animaliekiko harreman hori. Hemen aintzat hartzen duen animalia da, ipurtatxa, ez dakit bakizun zer den ipurtatxa, da bisoi txiki bat bezala olako animali gaxto txiki bat, lapurra, eta horra, uste dut gehiota gutxio da gola, eta gen horretik ez zizu ikusi, ez? Ba, berso berriak ipurtatxari Lorenzo Zulaikak jarriak. Egitak garbi esango ditut asteranua benetan, gero damurik eduki gabe esan gabeko apenetan. Pisti gaiztua kalte handiak egiten ditu gauetan, 16 txito eraman zitun goizalde baten lauetan, olako markik eginduanik ez da paraje hauetan. Pristi bat da oso gaiztua ipurtatxa du izena, dudari gabe euki bihar du bizkarra oso izena, egaztiz dana betia zeukan negurako almazena, kasi-kasikan itxoko luke korridetako zezena, gauza kaskarra baldin badare ez da laja zuzena, eta bar. Zer da hemen? Ha, hemen, nahi harri gara ja, ite zaitetan, uste ez zuen zako harri gara.
amasei txito dira, amasei txito, bestik ez, ez da ezer, ez? Ipurtasak kalte hori egin dira, amasei txito hil, eta gaur egun hori gertatuko baliz, bai, azarrealdi bat hartuko luke, basaretara, baina ez dut uste, hainbeste kezkatuko zanik, eta alako amorrua, pensa, bersuak jarri zizkion, lan hori hartu zuen, hor beraren zako, Zuleikaren zako, aiane bizi izan zen, alokorbrako zen, Zuleikaren zako, hau izan zen, benetan gertaera gaizto bat, eta urten ze, muz, joan zeik urtia, gaizki, ipurtazak, amasei txito itzitzezkian. Orduan, esan nahi dut, bide honetatik, ze harreman duten animalikin ikusita gizarte hartan, gu kontuatzea zertaz, oso nabarmena da, ba, oso gizarte pobria zara. Pobrezi izugarria zeola. Areago zango nuke, bizi iraupenean illa bizi ziala. Ta kendu ezkero neguko gaztaina edo intxaurrago dazkenean edo bie gazti edo txala bat, agian urte hartan geizki biliko ziala. Jateko eta aurre ateatzeko. Esan nahi dut oso astu egin zaigu, ze gizarte pobria zan. Eta gizarte pobre horretan lotu zazue hau superstiziorekin, lotu zazue hori mundu, aipatu dan mundu horrekin, mundu pobre horretan bizimodua ere, ba oso larria zala. Zekau, legolako lekuetan, gogoratu zaitezte, penizilin asko zaze behan dugu etorri zan. Guatzen naiz, lehen aipatu dut Mikel Aboak, niri kontatua, salbatu zala, behan aia, ba, mugaren onduan gaudelako, eta penizilin erosial izan zuelako Frantzian, behan aia, esan izan, mila beraziren, goita marrean, ez dakit noiz izango zan, bestela, ba, etzeon penizilinari. Gordun, mundu hori da mundu pobre bat, hemen ikusten da, eta ez esaten dutelako, ze, pelorotak esaten du, ba, beti etengabe aida pelorota esate, ba, ze pobria naizen, eta ba, izan daiteke hori modu diru gehiago lortzeko. Diru gehiago maiazu ez oso pobria nauk. Baina animalei buruz esaten duten ondan, ne ustez ez da gezurrik. Bakar-bakarrik oso pobria dana, kezkaraitik horren beste amasi txito galdu ditulako. Bueno, txepetxarena esaten dut, ez ezin da ulertu modu honetan, baina ez txepetxa jateko horretzan izango, pentsatzen denik. Bueno, eta bain, beste bihatxur bat hartuko detzetik anuen, ne galdera izan zen hau irakurrita gero. Eta txirrita zergat izan hain pobria. Hori da, zergat izan hain pobria. Lana zeukan, argina zen, ofizio zeukan. Eta bakarra zen. Ez zuen familik, ez zuen seme alabik, eta gero, bersolarien artian goi-goienetakoa zenez, goi-goiena ezpazan, ba, eske handia zeukan, eta dirua hartzezun, berso papera bateatik aurrena duro bat, gero amar duro. Garai hartan, ikusi dut eta oso okertu da ezpanago, bi pesta nahiko hazien bazkari eta juzko bat egiteko. Orduan, ba, zehose bazan, ez? Gero, koplatan ibiltzezanean, baitare herriz ere ibiltzen koplatan, eta beak aitortzen du, leku batean bi pesta matezizkioten, bestean duro bat. Eta, orduan, asko kantatzezunez, txerritak esate omen zuen, ba, zenbat, ia, neska eta mutil gehiago asarretzen dian. Zenbat eta neska asarre gehiagoen, orduan da berso papera gehiago. Eta amar duro bakoitzagatik, eta duro bat erauskini idazkari jazalako eta kopiatze zizkiolako beak ezakien idazten. Bueno, orduan galdera horri erantzuteko beste gai batian sartuko gea, eta zergatik zara inpobria. Soluzioa alde batea oso horrexea da, ez? Asko gastatzen zulako, ez? Baina hor, hemen gaia da oain, gaia da, eta nahi alde batea bat parregurearen ematezidan, ba, lan hau prestatzen ari zara, zenbat gauza nik hau irakurri janako, da zenbat gauza aiziare gurtzen beste helburu batekin, eta zenbat gauza pasatzen zaizkizun, ba, guatu gabean, ez? Guatu gabean. Bueno, guatu gabean. Egon zan,
mila zortzireun larogeita amazazpilan, bueno, hiru urte falta mendea bukatzeko, egon zan Oiartzunen alako euskal festa. Gerore itzaingo dut horri buruz. Hiru urte bukatzeko txiritak, izango zeitun, bueno, ja berroi baino gutxio, baino ja gizun zendua. Orduan, bere hilobari esan da, eta behi hilobak gero zabalari, eta bain nik zuei esan da, ba, haus, mila zortzireun da laro gehieta amazazpila, udaran, txirrita Naparroako mendiren batean ari izan lanean ursalto baten urbidia egiten. Erritik oso urruti omen zegoan lantegi hori, eta nun gastatu ez izanik, 500 bat pesta aurreratuta zeuzkan. Nahikua gara hartarako. Bai? Nagusiari eman zion diru guztiak ordezeko. Hontan, abisua etorri zaio Oiartzunen euskal festak zirela eta bersotara etortzeko. Joan eta esan dio nagusiari Oiartzuna nola deitu duten eta joan beharko duala, baina diru gabe ezin joango dala. Nagusiak esan zion, zenbat behar dek, oi duro eta txerita, gutxizo zara legi, ja. Nagusiak orduan 40, txerita berriz ere, nagusiak 60, eta txerita, ez aldiako hobe izango danak hartu eta joatia, ideak dituk, eta orduan emate dizki jo, aurreatuta zeuzkan 500 pestaik. Handikan lau egunetara, egon da Oiartzunen, gainera lan egin du, bersoak eta ordaindu egin diote, eta festa bukatu eta abiatu da txirritatzera ere mendialdera, bere lantegira pausua, esaten du Zabalak bere humoriarekin, guk uste behintzat ez zuen egingo festetarakoan bezain bizkor. Ailegatu da, nagusiarekin topo egin du, eta honek galdetu dio, etorri ala ez, Jose Manuel, eta sobratuak nun dituk. Alegia, aurreatutako diuak. Eta txirritak, sobratuak, jamote, hemen aurreatua gastatu, han irabazia gastatu, eta alare zorretan etorri nahi. Orduan, oain, abia puntu hau hartuta, eta harritxuko zeate, ez pensa, nik uste, harritxuko zeate, hemen oain ingo dut, txirritaren erretratu bat. Ez hain errobota izango, ez atizuet dena, hemen da olako. Banun, gaun zan festetan, eta gastatu zuen, bosteun, segireun pesta gastatu zituen lau egunetan. Eta hor duen, nun gastatze hote zituen gizolan. Eta hor duen, eta hau esaten dut, Antonio Zabalaren alde, leno komentatu dut, Iñakirekin, askotan zein justuak egin, zatekan beti esan izan dugu guk gaztetan daola, esan izan dugu ba, Zabalak zensuratu jesuita zan, bakizuek zensuratu egiten zituela, bersolarien berso batzuk, eta horrela lizunak zialakoan, da horrela, bueno, hori da, ondo irakurtzen ez genuelako, zatekan ondo irakurri zan bagenu, esate baterako, berso hau eta gertaera hau irakurriko gendun. Eta ikusiko zuen, ze gastu bidia. Behin, 8 egun parrandan pasata, azaldu zan txirrita lanera. Eta kontratistak ala esan zei joan, Izak, horreakorik gehiago egiten baek, ez haut berriz ametituko. Txirrita isilik gelditu zan, eta handik hilabeteako, 10 egun, handik hilabeteako, urrenguan ere, 10 egun pasata, etorri omen zan, 10 egun parrandan pasata, etorri omen zan berriz, kontratistak. Iez etorri honea, jira diortik, ez dit ez da jakina irekin, lehen ere esanian, baina txirritak funtzilua jartzen ziren askotan, funtzilua jartzen ziren askotan, eta mutilak, beste langileak, pena ondila hartu zuten eta zerbait aipatu omen zioten nagusiari. Txirritak 100 metro edo pasazituen ea urruntzen, nagusiak oiu bat egin omen zion. Etorri honea, esango aldia galare nun ibilia izen, eta txirritak ala esan omen zion. Bilbaon, Bilbo zau zeuenak, Bilboren historia jase, joan horretuko dute. Bilbaon izan du naiz San Francisco kalian, pulsuan probatutzen bihatz bakarrian. Doblatuta utzi naute lehenengo gabian, sendatzen egongo naiz 10 egunean.
Bueno, ez dakienak, Bilbora iritsi ez dienak, jakingo dute, San Francisco eta Las Cortes diela, ba, auzo, ba, gizu. Naiz klubak dauden auzoak. Orduan, ba, beira txiritaren erretratua izaigu ez, osatzen pixkanaka mundu hortan. Baina segitu behar dut. Eta, guain gaztetako pasadizo batzuk, eta pasadizo horiek izango dira, bere, ez, aurpegian beste arrasto batzuk egingo bagenitu bezala, eta pixkat ematen diogu, tankera, osatzen espresio ematen diogu. Ba, da gaztetako gertaera bat, eta hau ere irakurri nuenean askoa oso harrigarri egin zitzea, da espero zu ere egitea. San Marcos eta Txoritoki eta Mendilen arteko lepuan bazegoen kantina bat. San Marcos eta Txoritoki kantina bat. Jai batean, kantina hontan jokoan aritu zan txirrita erdaldun batekin eta txirritak irabazi. Handik atera eta etxealdera elkarrekin zihoazela, erdaldun horrek txirritaren ustegabian daka labana sartu zion bizkarrian. Txirritak kolpea sentitu zuenean, jiratu eta zaz, ostikoz jo eta hankaz gora bota zuen erdaldun hura. Baina bai bera ere bertan erori. Kantinara jaso zuten, ekarrez joten medikua, honek oso geizkia aurkitu zuan eta hilko zalakoan ala esan zion, biharko sendatuko zea. Baina baita ere txirritakaren asmoa guro igerri eta ararantzun zion eta hil ere. Eta ordu medikuak, hori gizonaren barrena, bi orduko bizirik ez eukita, baina oker zebilen, bizirik zegoen handikan hiru bat egunera ere. Odolgaltziak edo egarria ondila emate zion ordia, eman zion ordia. Bazekien, hoi azpin, ardoa gordeta zegoena, eta bakarrik zan batean, oietik altzuan bezala jeki, hartu eta hasi zan zanga-zanga ardua eaten. Hortan, ari zala, trak soinu handi bat aditu zuen bere barrenean, eta alaxe esan bere artean. Oraintxe lertu nauk, baina lo handi bat egin zuen, haren ondoren oso pizkortuta nabaitu zuen bere burua, eta handik hasi zan sendatzen. Ba, hau zineko eszena bat balitz, ba, berriro pasazazue zuen burutik, eta da, kantian, da, jokuan, da, bat, pilak elkarrekin doaz, bata beste labana sartzen dio, beha jotze jo, gehoan dago, eta pentsatze hilko dela, baina alare hartzen du, ardua eta ardoa eaten du, ba, esan edo, ez da, arrunta, ne ustez. Eta pentsatuko duzu, alare, kasualetan, txirrita, ba, bueno, esan duzu, defensan ibilizan da. Bueno, bigarrengo pasadizu, ba. Gazte denborako gertaera bat, beste gertaera bat. Errenteriko etxe txiki baserrian taberna omen zan garai hartan. Egun batean han zegoen txirrita sei laguneko kuadrilla bat ere bai tan bilduzian danak eta oiartzuarrak izan behar zuten mutilaiek. Zertaz ez dakigu, baina haserretu egin ziren txirrita eta kuadrilla hori. Txirritak desafioa egin ziren etortzeko haietako bat eozein gizona bazen. Bik nahi zuten eta bat prestatu zen. Joan ziren aldameneko zelai batera, hasi ziren burrukan eta txirrita azpira. Baina txirritak zintzurritik helduta zeukan bestia eta behatz handi bilak sartuta lepua estutu egite zion itxoaz. Mutileetako bat konturatu zen lagunak zurrunga egiten zuela, alegia zintzula arnazik hartu, eta orduan libratu zuten txirritaren atzaparretatik, baina gogotik estututa eta kordia galduta. Bere onera ekartzen aritu ziren gero. Han ala bukatu zen, baina beste egun batean errenteritiko jartzuna bitarteko Larzabal sagardotegian gaurko futbol zelaiaren parean kuadrilla hori zegoen, alako batean txirrita sartu zen. Baso bat sagardo ean zuenean, ala esan zuen kuadrillako batek. Oaine horri horrela utzi behar aldi jo. Txirritak beste baso bat sagardo ean zuen eta biatzerakoan onera sentitzen. Nahi dezuten egin mutilak, baina bizirik uste manau zute, ni bakarrik garrapatzen dedan arek pagatuko dik. Eta arekin bukatu zen sesilua. Beraz, ez dugu nahastu behar eta gure proiektzio egin eta gaurko egunetako
Takin nola esan, gure kulturako ereduen arabera ulertu, hori da behazan, ikusi duzuen bezala, ba, umoretsu ba, hau eta bestia, baina baita ere mugitzezan oso oso, esango nuke giro arriskutsuetan, eta ez zion uko egiten borrokai, eta segozko beak ere labana ibiliko zuen, behar izan ezkero, ez? Eta esatezu, ba, hoi, eta ni guatzen naiz, guatxazanak ebeti esatezun, ba, garai batian, be garaietan, garai hoietan, aita bate galdetu zuela semiari, ze muzkua izan da festa, eta festa ona, ta. Eta izan alda borrokaik, eta ez da izan borrokaik, ba, ta, esan zio baita, ni kaka ite zio borrokaik izan ez dan festa bati, ez. Bueno, baina hori da gazte kontuak, baina oain, beste, jo, zuk, Iñaki, esan noiz ni joan aurrera, zean, bestela. Ondo, nogo, ondo guaz. Ondo guaz, bai. Bai, ordutxo bat, beste amar minutu edo, eta gero, beste amar minutu, eta gero kaldera batzuk. Ui, azkar no? Korri inberko edo, eh? Hogei, orduan. Hau da, eta azkeneko erretratua eman nahi dioten azkeneko arrastua da, Sebastian Salaberriak, bai zuen Neronek tirako nizkin idazizuna, bere liburu horretan, Neronek tirako nizkin, ba, txirrita ezagutu zuenekoa aipatzen du. Eta estena da hemen kontatzen da nahu. Esate jo beste bersolari batek, aizak, ibaldaki bersolariak nun egiten duten bilera, eta hau zan, bera beratzen, ja txirrita zuzkan, zakit, bueno, esan dut, handikan bi urte, itzan oso zaharra zan, ja, untzan, Donostiko bersolari jaialdi delako hartan, ez? Bueno, orduan, aizak, ik bai aldaki bersolariak nun egiten duten bilera, jakingo zipa, ja, etorrein erekin, bere ala erakutsiko diat. Ala, etorre ginen Manuelen ostatura eta han zeuden bersolari gehienak. Txirrita bere maisu handiarekin batzuek mailan eserita eta beste batzuk zutik. Gu sartu ginenean, etzan inorari bersotan, danak isilik zeuden. Txirrita berriz, bakar-bakarrik, maitxiki batean meriendatzen ari izan, kasuelka da bat tripaki eta botila bat ardo bere aurrian zituela. Ta nola hortzik etzeukan, eta tripakiak ere zail samarra zeuden, ahoan ibili eta, bueno, espero dut, ez izatea oso miztinak, ze bestela. Hauan ibilitan maipera botatze zituan, han bat zebilen txakurtxuri txiki bat eta arentzat etzeto zen gaizki. Hontan, nire lagun patxik esan zidan, berso bat botako nioke, koantxe txirritari bota jok, lotxatu egiten hauk. Ilotxatu egiten maiz, neone botako zibat. Alaxen aurki bat hartuta, jarri nintzen txirritare mai hartan, eta esan nioan, jainkoa gaun dizula txirrita, hone indizula, igualmente gazte, eskerrik asko. Da, hontan kantatu nionik berso bat, enaiz hartaz ondo horitzen, baina holako zerbezan. Ederki kosta zaizu txirrita, kasuelka hori jatia, tripaki puska pranko badezu, maipe hortara botia, txakur honek gaur zure kontura egin duen banketia, honentzat ez da gaizki etorri zuk hortzik ez izatia. Eta txirritak erantzuten dio. Txakur txar honek antzemandik nik hortzik ez daukatena. Beri arase bilatzu zen du, niri sobratzen zaitena, kasuelka bat tripaki banun eta berak jandik gehiena, gero kontua pagatzeko ni horrek emateziapena. Bueno, baina beira, orduan erretrato honetan, azaltze zaiguna, ez dut errepikatuko gizartean olako azan, esan adoka bizpairu aldiz. Da, bueno, gu hemen aigia ikusten, esango nuke, iz bat, bakar bat erabiltzearen, kontrafigura bat ikusten ari gala, kontrafigura bat. Esan egut, nolakoa orduko jende normala, esango nuke, o ugariena, alegila lan egitezuna, alegila diru aurreatzezuna, seme alabak, eskolara gehaltze zituna, esango nuke, nahi bat zure, burrez txikiak ordukoak edo langile formalak. Hoi dia figurak, hoi da gehiengoak gizarte hortan. Eta
txirrita eta bertsolaria askotan kokatzen da horren kontrafigura bezala. Eta ez pensa, hau erabat, nola esango nukenik, erabat gauza bakana denik, hau gizarte zaharrian olasezan beti, eta hori da azkar esan da, 15 minutu bakarri dauzkat. Ola esan da, hori da inauterilaren edo karnabalaren funtsa. Hori da, karnabalaren funtsa, karnabalan dira kontrafigurak. Esan nahi dut, meza ematen baldin badu urtero katedralian gotzaiak, inauteri egunean toki askotan ematen dute umiak. Eta deitzen zaio bizpilos. Ez? Eta normalian ba, gizon bezala dabilena Andres jazten da. Eta ordun sortzen da kontrafigura bat inauteritan badakizu eta da, ez dut esango, baina baldarkeri asko egiten dira inauteritan. Eta da, hain zuzen ere, gizarte batek, segura asko, katarsi bat, sendatzeko edo hor behar, bueno, luze jungo lizeteke, baina da, behar-beharrezkoak dira kontrafigura horiek. Da, oxigenatzeko gizartea. Eta hori, literaturan eta izan da ugari, oza, baso poeta famatua japoniarra eta gaur egun handikan bere poemak, bere poema txikik haiku izenekoak handikan kantatzen dira eta baso zan moskorra, debiltzezan bidez bate, bidez bide eta xerritaren tankerakoa zan alde askotatik eta bueno, eta Balin Klanen ba, bohemiakoak, ez, ba, Mas Estrella eta zer zian bohemioak zian kontrafigura hori da, eta kontrafigura horri jende kaleko jende normalak edo formalak esan barko nuke, horri deitze zileten ba, atorrantiak, arlotiak eta bar bueno, ba, txirrita, ez da asko, esan beharrik ba, olako personai bat da. Olako personai bat da, baina dauzkat bido bai zoragarri eta gizartearen zat oso onuragarriak dienak. Bata da askatasuna. Ez dauka, opensatzen du, ez daukala zer galtzekorik. Ez dillo lanari eutzi behar, ez dillo arbatera ardura, lana usteu diru bat pixka sobratzen unian, eta junitzen da. Eta gero torzen da berri lan behar. Ez dauka, ez dio lan bati hautsi behar. Eta ez dago, familik ez dauka. Eta gero babadaki, daukan fama daukala, eta berari orduan, ez zailo bat ere inporta, eta hemen asko leudeke, ba beste bat ere, ba dianak eta ez dianak esatea, eta egitea satira, guain itzasan dut, satira egitea. Alegia kontrafigura horien funtzioa gizarte hortan, da, nahi bat zuen, humoreak askotan bezala. Da, satira, edo hola, nahi bat dima zuen, zensura soziala. Zensura soziala. Alegia, eta azkar esango dut. Kontrafigura horiek, gainera, txirritaren kasuan bezala, profesionalak dira, eta orduan, eman dezagun herri batian, ba gizon batek, ba, markatu, hola, daude berso paperak, neska bat engainatu du. Eta utzi du aurdun. Eta aurdun hori gizki dago. Baina horren aurka ez dago epaitegiri gizarte hortan. Ez dago ezer. Horren gizarte hortan dauna da bersolaria. Ordun neska horren etxekoa joango dira bersolariarena. Eta bersolariak egingo ditu bersuak. Euskal Herri osoan zabalduko dianak. O Euskal Herri osoan kasuntan esan nahi du zagardotegien mundu horretan. Zabalduko dianak. Eta besteak lotsa pasako du, eta zensura hori nozitu beharko du. Hainbeste haino zan grabiatu, zuek ere zuen etxetan askotan entzungo zeduten, ez aio la jantzi, zera, berso jarriko izkile, hoi da zensura. Hoi da, zensura, esan edut, kontuz, ez gehai beste zensura, ez, da zensura esan edut, bueno, lege batzuk, eta arau batzuk, eta respeto bat izan behar du, bizitzak, gizarte batek aurrera ingo badu. Bueno, bersolaria da horren agente bat. Eta ordu, beak, hainbesteaino talako indarra du, hemen behin da berriro azaltzen da, etxe hortakoak jarri diote txirritaren bidez berso papera. Da beste hain da lotxatu, baina agian pensatzen du ez duela kulpaik. Ordu zeitegue, alba da berso paper guztik erosi. Eta alperrik, ze txirrita, ez zaukan inolako arazorik, esatzen zuen, dena gastatu ja, berriro imprimatu eta berriro saltzen zituen. Orduan,
alde batea, odanak erosi edo bestela, beste bersolari batengan ajun, eta kontrako bersua, kontrabersuak atera, eta esan ez ez, nien itzan izan. Oandikan ere, baita ez bakarrik berso paperetan, zensura horren probak edo, denok ezagutzitu zuen, Pello Josepe tabernan dala, aurra jaio da, larra ulen. Ego zer da, eta neria izan ez, behak ingoa, aur horrek aita zein duen. Bueno, hori da, berso paper bat zuen pusketa bat, kanta hori. Eta aida kontrafigur hori, bersolari hori, eta bere lanak izarte hortan, pensa, da satira, umorea eta zensura soziala. Eta esango zuen, ona, txarra, positiboa, morala, ez morala, barkatu. Bersolari da, eta tresna bat. Eta beak ez dauka, eta hori guain bukatzek azkar esan barrakun nuke, beak ez dauka ideologiarik, beak ez dauka moralik edo baldin badauka, ez da azaltzen bersoetan. Eta hori da, esan egin zuena, eta ez dakite. Denbora dago. Denbora dago. Bai. Bai, ez da. Bueno, hoi alde bate ordun askatasuna dauka. Eta askatasuna oso jende gutxi dauka, oso jende gutxi gizaten da, eta gizarte otan deno kontratuko, zarte urte batzu beteta geho, ze gutxi, ze askatasun gutxi dauka. Homen, esaten da egila, esate baterako, umiak, eruak, eta mozkorra bakarrik esateko. Hala, hain zuzen ere, erresponsabilidadeaz ohartzen ez dienak. Bueno, bersolaria da, eroa, mozkorra, eta umea, aldi berian, eta beak badaki hori dala bere funtzioa. Eta hortik bizi da, eta hori da bere indarra, eta dauka sekulako respetua. Txirritaren kasuan, ze, izan dira bersolari, esango genuke, bakarrik gaiztoakoa zutenak. Ni behin, o libro batean edo batean nun, oza celebria pasaz izan, zatik anik izena beretakoa jarri nun, eta joan itzen ere herria, eta torriz izan ume bat, esontzean, ni alakoaren hiloa naiz, eta pentsatu nun, baudek nik aipatzetan bersolaria, orduan ezin dit aipatu, eta orduan izena aldatu nion. Zan, bersolari gaiztoa bat, dena masiaketan ibiltze zana, Maestro pequeñito. Bueno, intzion oso hortzenu bai daukat bersoa, oso baldarra da. Bueno, oso baldarra hain baldarra enez hemen sortzen zensura ere, San Pedro eguna eta Astiazun festa, Amalau Mutil plazan, bakarrik aneska, beste 11 berriz, bidian trabeska, hori ez bukatuko. Orduan, bueno, orduan, alde batetikan hori, baina bestetikan eta batez ere txirritaren kasuan eta etzan bakarrik zensore hori, etzan bakarrik, baizik eta behak zaukan doai, eta nik uste dut benetan, doai ikaragarria, hizkuntzarekin, eufoniarekin, eta zaukan irudimen izugarria, eta seguru asko oso argila zan. Eta orduan, jakina, esaten da, hitz gakuak, goguen hartu beden hitza da, funtzioa. Ze funtzioa da, zue deno bakizu erritxikitakoa funtzioa zer zan, komeriantik etortzen dianean, eta zehose divertitua daunean, eta entreten izen garenean. Hagina, mundu denetik egan, arazoik ondinetako da, asperdura, ez, aspertu itegan da, hemen daula. Eta hor dun, ze gertatzea, langileak ze esango zuten, txirrita botako ez duba, baina beti funtzioa jartzen dikuta. Alde harra izango zan, esango nuke, txirritaren onduan lan egin, edo beste, ez dakit, muturrokar baten unduan lan egin. Orduan, esan nahi dut, hoi da beak zeukan indarra, eta nik uste txirrita izan dela hortan, agian galien. Ez eta irakurriko, baina bere pasadizoak baitare erakusten dute txirrita zeukala beste zerbait, eta da, ez da gino nola esan ere, igual esan behar dut estrabagantzia. Txirrita bapatian bariari, bare bat zeukan aurrean da bariari botatzez izkion bersuak, ez? Eta bazun alako irudimen, ba, takin nola esan, oso fantasi handikoa, ez? Eta horrek ematez dion doaia. Eta horregatikan, oandikan puntuak gelditzen zait eta korrikan nikoa, horregatikan txirrita zan, ba, euskarri osuan, ba, esango nuke, jamelingo txirulari jabezela, ba, atzetik anu miak, eta zeak, eta ematez dituna. Zan, segu asko, izan dan, bersolarik, dakit, maitatuena herri maila horretan, ez? Bueno, a ber, nola, oain bukatu imarret. Dase. Bueno, oain, bersolari jaren
eta txirritaren, baina persoaritza guztiaren, esan behar dut, hitz bat, eta hori da, hobeto esan da, konparazio bat, erresena da lakuan. Eta da, persoaria da, aktore bat bezala. Esaten da, proteikoa dela, edozein forma, edozein iritzi hartzen du. Beraz, paaseiona, bezerua, baldima da, neskaren aldekoa, neskaren aldeko du. Baina gero etortzen bazaio, mutilan aldekoa, eta pagatzen baino, mutilan aldeko du. Eta aurrian daukanak esaten baldin baino, ze zora garaia izan zen Genoveva Brabantekoa, biak esan jokatu, oso, no? Genoveva Brabante, zora garaia. Eta dirua, kobratuko du horregatikan. Eta izango da, Genoveva de Brabanteren zalea amurratu ba. Eta sermoia eman baldima da zeru eta lurrei buruz, bea da horren alde ze, enkargatu baldima jo, ba zeruak, zango nuke kasu honetan ere, beti dula arrazoi. Honek badu bere garrantzi, ja, eta lur labainkor batea sartzea nioa. Jakinanik, noiz nahi espaldi honetan jasotzei jut bersuak txirritanak dialakuan. Eta bersuak dira, ba azkar esateko, politikoki, gaurko egunean oso zuzenak euskaldurentzat, esan nahi dut, abertzalea kutsi izatea da, independentistak hor nunbait. Taka, orduan pentsatzen du, ba, lehen aipatu dut, ez? A ber, iraganarekin zer egin behar dugu, iraganarekin, ba, esagarra bezala, irentzi eta egia da, gu bizi behar dugu, aurrera jo behar dugu, etorkizuna, eta beraz, iraganak horretarako ere balio digu, baina, agian, ezin da iragan hori guk nahi gedukeen bezala, plastilinazkoa bezala gure esanetara jarri. Honekin zer esaten dut? Ba, esan nahi dut, txirrita hasieran irurak bat sortu zen gara, jan, mereziaren mendeko takit, bukaera aldea, eta sortu zen Argentinan eta Euskal Etxetan irurak bat, orduan beha zen irurak bat. Geo, Argentina, ez dakize orduan sortu zuten, eta orduan zen laurak bat. Eta orduan beha zen Laura bat. Baldin eta bersu eskatze zilona Laura bateko baldin mazan. Eta gero, alako batian, esate baldin mazioten Kantabria, eta nun baitetik anaitzezun, behazan Kantabriaren aldekua, eta Romatarrak, eta Kantabria, eta bar. Azkenian, eta hu da, ze oain hasiko dat azkeneko, benetan bukateko desetun. Ba, hor, oso gauza, oso markatu goza, zetxorak gara. Hor oso aldaera berezi bat ematen da, eta igual onura garaia ez dena izartzen, baina aldaera bat emango da oantxe bertan. Ze, guk, geho ikusten baldin baditugu, barkatu, pilorotarenak ere bai, baina txirritaren azkeneko bersuak, esate baterako kolka, baizu, kolka ololoka, ez? Kolka txarraren azpilan dauden txitu urrikalgarriak, amarretati bost hiltzen dira beste bostak elbarriak, indar gutxiko gorputzak eta suspirituak larriak, pisti gaiztuen beti ikaraz, beti ikaraz jarriak, kastigu honen menpian bizi, bera gera Euskal Herriak. Edo itxasuan ze gertatzen den, ez aldezute ikusi, sardin berria eta antxua izurdiaren igesi. Azpilan ezen aguantatuta, kanpora irten arazi, han ere arrantzalia pronto bere sare eta guzi, anima salbo jende pobria gaur olaxe gera bizi. Eta, bueno, eta orduan, esate baterako, hau, erabili egite zen, eta zehatzago, esatia nahi, bale maduzue, oik nik erabili nitun, eta kabalde batean zen, al problema soziala, eta ez dean problema nazionala. Eta, bueno, esan egizuke, alde batea hori zilegi da. Eta ezinbestekoa da, eta ala egiten da, eta txirritaren ba, ibilbidian ikusten da, nola dihuan hori ba, aldatzen bezerua aldatuz dihuan bezela. Ez. Orduan, pensatu behar da, ba, galdu egiten da lagian beste funtzitu hori, alegia lehen aipatu dena, ja, hola, apologia batean da ona, o borroka politiko batean ari dana, eta pensain ezera, ja, pensatzen gaurko bersuari izan, orduan, nekez egin dezake beste lan hori. Egin dezake satira, baina beti izango da, izango genuke koordenada politikoetan, alegia satira egiten dut nire aurkariaren aurka.
baina ez dut egiten satira oroar eta nere tarren kontra. Orduan, hoi da bi funtzio elkarrekin kontrajarrita daudenak. Eta, bueno, pixka korrika, genekin zema demora barroko nun irakurtzeko eta hori, baina, bueno, orduan hau, azkeneko idea hau zehatuko dizuet. Hau, eta gaina nola aurrena gezki gulertu nu, ba, erresago esango dut. Daude, hiru momentu. Aldaketa. Hori da, noiz sirritaren eredua, noiz aldatuz dihuan, eta aurrena Pedro Mario Otaño, eta gero batez ere Basarri, noiz lerratzen dan, nola eraldatzen dan eredu hori, ez? Hiru momentu daude, eta bata da, lehen aipatu ditut, ez? Zea festak, ez? Oiartzungo Euskal Festa. 1887. Gero dago Oñatiko Kongresua, 1918. Eta gero dago Donostiko eta Tolosako lehiaketak eta txapelketak, bersolari txapelketak. Hiru momentu ditan aldatzen da bersolariaren eginkizuna eta bersolariaren nortasuna. Aurren nanik uste nuen, 1887, engainatu egin duten, bai txirritak eta bai pilorotak, ze etengabe Gernikako arbolari kantatzen zioten. Eta Gernikako arbolera eta gure arbol santu bat, alguni pensatzen nuen, bueno, ba, menja aldatu da, horratzian da biltza, ba, esate baterako alderdi nazionalistakoak. Gio kontatu nintzen oso zaila zaratzen, alderdi nazionalistak urte horten, iru urte, zemazkin munduan, orduan, eta orduan, begiratu egin nuen, orko programa. Eta oso goza, azkar esan da, oso goza, esanguratsua ikusi non. Bata, festa hori, ez da bersolari, festa inundikan ere. Zan, nekazari eta ganadu bilkura bat, ganadu bat, abar, lau egun. Eta zan, euskal nekazari eta baserri munduko dena, kantak, antzerkila, lehiaketak, korrikalariak, denetarik. Eta, orduan, bersolaritza zan, lau un hoietan bakarrik alako takit ordu beteo zan bersolariak zian. Eta hor nun nere harridura ikustian bersolariak hor batera garrantzirik etza batela. Esate baterako gehiago mate zuten sari zuia edo zaizu? Korrika, zakizu, korrika saioak, Andriak, zuia gainean zutela buruan bota gabe, ba, ustez, saria zala 50 pesta. Eta bersolariak onenei 40 pesta. Eta oso baserritar jantzita eta gurdila eta oso ondo emate zutenak, hoiek sarila 300 pesta. Eta geho, hau ondo dago, sagar arbolak eta nola obetu eta hori, hoi esaten zuna, eta hoi horri buruz, benetako informazioa emate zuen, horri sarila 1000 pesta. Orduan, esan nahi dut, konturatu nintzen hor, ez zala hoi aldaketa momentua. Bersolaritza, oandik hor, zala, aipatu dutan sagarro dotegien orko eta zala, ba, mundu hori, ba, borrokak, moskorrak, satira, baina ez zala, ez zaukala inolako, ba, zaukan gizarte bat, baina ez zaukan inolako irakurketa politikorik. Ba, irakurketa politikoa kosta intzi zaion bersolaritzari. Zergatik, batez ere hizkuntzagatik. Zatikan, esango genuke, euskal kultura bultzazezaken, eta bultzatu zuen alderdi politikoak, kasu hartan, ba, EAJ, alderdi jeltzaleak, hizkuntzari buruz, ez zuen nahi erderakadarik, ez zuen nahi hizkuntza traketxik, erderakadarik, nahi zuen hizkuntza euskera garbila. Bakizue, ziala garbizariak. Hori oso lotu eta dago bere pensamentuarekin, noski, bada, bueno, euskaldunak ez gea beste inor bezalakoak, eta beraz gure hizkuntzak ere ez du inoroka kutsurik, eta bar. Eta horretik gaur esaten dugu zugaitza, eta baztertu dugu erabat, arbola, naiz eta Gernikakoa, arbola izan. Zarrena. Orduan, arazua zeuzkan zatikan ez zuten onartzen bersolarizatazan, euskera mordoloa, eta orduan, ez zioten balioik ematen. Balioa ematen hasi zan
Oñatiko, 1918ko Euskal Estudioen bilkuran. Eta nik badaki zergatik gertatu zan, o badaki nola, lan hau egintzun gizona, gure herrian, hau beto zan da, nibizin izan herrian, Andoainen egon zalako eta bere itzaldi askotara joan itzalako gaztetan, eta hoi izan zan, Manuel Lekuona. Manuel Lekuona da, aldaketa honetan, teorikoa. Eta Manuel Lekuonak egin du bersolaritza aldatu barrendik, eta beraz atera sagardotegiaren zirkuitotik, Euskal Herri guztira zabaldu, Euskal kulturaren parte bihurtu, eta ez azken-azkeneko. Bueno, eta Manuel Lekuonak esana da, eta nik aitua da, eta behin baino gehiagotan gainera. Oñatiko estudio delako, osea, kongresu hartan, unibertsitateko zehatan, etorri zan alako Alemaniatik intelektual bat, eta apur bat burle egin ziren euskaldunei. Eta esan ziren zehazki Euskal Herrian etzaukatela heine bat, poeta bat, eta beak heine zaukatela eta beste poeta asko. Eta hor dut, Manuel Lekuonak pentsatu zuen, eta erabakizun liburu bat egitea, esan ez, bueno, guk ez daukagu poeta bat, baina hemen eozin basarretar ez daileke poeta. Eta orduan, idazizun literatura, oral, euskerika, orduan hartutako gero aterazan, baina orduan aterazikun aurreneko artikuluak bersolaritzaren teorizazio bat egiten ze, bersolaritza fenomenoak ez paduzuzuk esaten zergatikan balio du, nien orkestu balioik ematen. Oain, zuk esaten baldin badezu Lekuonak bezala, hau da izugarria eta Biblian ere egon ziren bersolariak, edo esaten baldin baduzu geroago Oteizak egintzun bezala, txalaparta kontu, txalaparta ez da ozin gauza, txalaparta da, eta behalditako teorizazio egiten baduzu, ordun balio hartzen du, eta ordun hasten da zabaltzen gizartian. Eta hori gertatu zen, bueno, hori hasi zen ordun gertatzen, eta hori burutu zen, gerra aurreko bi jardun haietan, bi lehiaketa haietan. Eben Donostin egin zanean, eta Baserrik irabazi zen. Eredua, ikusten da, era bat desberdina da. Baserrik ez zuen erderak aderi sartzen. Baserrik ez zuen euskera garbi, on batean, gaina kultura bat zeukan, eskola bat zeukan, eta ez detuzte Baserri inun moskortu eta ibiltzezanik eta gutxioik ere. Orduan, horre egonda aldaketa bat, eta horrek eman dito gero hasiera beste personalitzari. Eta, bueno, gauza asko esan daitezke. Baina, nahi dut bukatzeko, orduan bukatzeko, eta nahi nuke bilatzia. Ai, bilatzia. Artu den burra, nasa. Bai, ez dakit, eh? Piskat, zaila zaitu hain. Habe, txe piskat bat, eh? Seitu milatu bet, eh? Ez zeatu. Ez da opresari. Haberen, bilatzetan. Gau, ze gertatzez aio txirritari. Gau, txirrita, dago, apaiz ez inguratuta. Gau, aizol, Lekuona, hoi dira epaimaiekoak, eta Baserri da, irabazi urte batean, da urre urtean, Baserri ere epaimaiean dago. Eta gero dago Teodoro Hernandorena, baita ere politikari abertzale bat, eta hoi dira, baina hor, lekuik ez dauka txirritak bere paper hortan. Izan daiteke proteikoa. Eta Hernandorena gazete made maio zazpi provintzi dira, eta tartian xuberoa, ikasiko xuberoa, eta kantatuko du xuberoa leku eder hori. Hola. Baina beak ez toka tokirik, eta bea oso argila zenezkero, konturatzezan ondo asko, eta hemen espaldin bada, ai, ez da hau. Bueno, bakizu ze berso dan, euskeraz ez, euskera ilaztu zait ez dakit, erderaz, hasi barko de latin, ez dakizu nola dan hori berso hori. Hemen txen bai daukat, baina ez eta bera benagu da. A bera hemen da. Bueno, azkeneko alegin egingo dut, eta espaldi maiz eta orkitzen, ba. Laro urte gainean ditut. Hori. Hau da, botazun bersua. Pentsa zazue, eta irudila egin. Piska lehentxago, egin du, bueno, ez bakarrikan apaiz batek ezin sufrituko luken bersua, eta nik uste,
Ba, ez da, kristo batek ere, eta hindu berso gordin, berde, bueno, gauza bat, izugarri, ja, baina handa hoi, izahua. Egun da berroita mar kilo pixazetu, bi makulukin ibiltzen da, eta gau, sentitzen da, eta segurasko, gero da, egun horretan bertan da, gero, tripaki joat, jatea juntzan hori. Pensa, nun gauden, Manueleko netzan joango. Laro eta orduan botazen berzu hau, eta nik uste antologikoa da. Laro gehi urte gainean ditut nago hanketako minez, Donostira etorri janaiz, erren handia eginez, bi bastoirekin txit larri nabil pausorik eman ezinez, euskera illa aztu zaiteta, erderarikan jakinez, maixu batikin eskolan laister, hasi behar dut latinez. Ta begiratze omen zion aitzoli, ba, esan ez, eakutsi horko jak latina. Bueno, uste dut hori dala txirritaren patua, eta zue pensatuko zue horrek ez aldu bukatu behar. Ba, bukatuko ez zaitu baino, pena ematen dit, bukaerako pensatu gana bukan bertsua. Eta da, hau dana esaten dugu eta ibili gera eta bere barruti begiratzen garaia eta dena, baina hor bere ahonditasuna dago esan ezin daiteken toki batean, eta da bere doaia hizkuntzakin eta erritmoarekin. Beha dauka erritmo bat barrun, eta hori oso jende gutxi dauka, eta beha dauka erritmo hori, eta orduan horregatik angoatzen dira bere berso guztiak. Eta kasu honetan, bezerua zan Eliza, eta jarri bar dio ez dakit, aita santu bapioa amaika garrena da, eta orduan zerbaitaren gainean idazi bar du, eta beak proteikoa denezkio, basen dema ingo, ja. Baina aurreneko bersua antologikoa da, eufoniaren aldetik. Esaten du, denbora, leku, zeru eta lurrak, izarta ilargi, eguzkiak, kristaua, aizi animaliak, ur gezak eta gaziak, aita eternuak sei egunean egin zituen guztiak, merezi du eta manzaizkagun eskerrak eta graziak. Hasiera antologikoa da, denbora, leku, zeru eta lurrak, izarta ilargi, eguzkiak, kristaua, aizi animaliak, ur gezak eta gaziak, aita eternuak sei egunean egin zituen guztiak. Bueno, ba, horregati da txirrita, ba, bere lanak eta bere lekuak eta bere gizartiak eta uste dut handia horregati da. Berso berri bat kantatuko niola. Oain goia zu ezatik, anoain, kantatzen goia berso bat. Usartzen naiz, agindu nion Iñakiri berso, baukat berso bat txirritana, beste bat ere, ba, uste ezagutzen ez dana, baina, ez da erresa, bueno, la kantazia da, uste dut oain kantatuko dena, hemen ez dago, liburuan ez dago, eta agian zuek ezagutuko duzu, eta da, txirrita, ba, parrandan, ibiltze zan garaikoa, eta bersua behazi puntukuak, jazten du, ze gertatze zan, o, ze ikustezun, o, ze bea etxera, goizian goiz, egun sentin, iriste zanean, eta da, oso egizik kantatzen da, nahi lotxatzen bate. Goizaldian etxera, zakurra zaunkaka, baratzeko pikuan onzau huka, sukalde bazterrian amona estulka, ari lagundurikan katua miauka, akerra merruka, idila marruka, oie bila joka, astua ostikoka, oliarra esnatutako kurruguka. Oliarra esnatutako kurruguka. Bueno. Bueno, ba, mila esker, Bernardo, erretratu garai eta bertsolari handi baten erretratu honegatik. Azkar, nahi bari madezue, bi galdera labur favorez egin ditzakezue, eta horrela itxiko genuke gaurko itzaldia. Norbaitek badu
gogorik edo azkeneko bertso hauek itxiera paregabea dira. Ala utziko dugu orduan? Bai, ba, mila esker berriz, Bernardo. Beste txalo bat. Agur, agur.